Haren babesean sortutako elkarrizketa sozialaren mahaiak hurrengo hilabetetarako bere egin beharren programa osatu du. Hoien artean ez da izango 4 eguneko lan astearen bideragarritasuna eta egokitasuna aztertzea. Gai horrek Confebasken betoa jaso duelako. Ez dugu ikusten justifikatu du Isabel Busto patronaleko presidentea. Gaineratu duenez, enpresaburuen elkartea ez dago 4 eguneko lanaldiarekin azterketa bat edo esperimentu bat egitearen aurka, baina uste du mahaian gai garrantzitsuagoak eta premiazkoagoak jorratu behar direla. Etxeko lanen artean izango da zaintzaren aldeko itun baten osaketan parte hartzea. Itun horren oinarriak lantzen aritu dira azken hilabeteetan, berdintasun, justizia eta gizarte politiken sailaren gidaritzapean, eta itun horren oinarriak dagoeneko finkatu dituzte gizarte eragileek, eta horregatik oso pozik azaldu da Nerea Melgoza sailburua. Gure gobernuak ongizatearen eta erantzukizun publikoen eredu propio baterantz aurrera egiteko pausua eman du. Hori guztia, nola ez, beste sektoreekin lankidetzan. Zainketa eredu propio nahi dugulako. Horretarako, helburu komunak behar dituzten transizio politikak prestatu behar dira. Gabon, Jaurlaritzako elkarrizketa sozialeko mahaiak ohiko batzarra izan du 2023ko ekitaldian garatu beharreko lan egitasmoa onartzeko. Hasieran, Araba, Bizkaia eta Gipuzkoa 4 eguneko lanaldiaren entsegoa egiteko ekimen bat sartu nahi zen, baina azkenean ez dala izango. Confebask aukera horren aurka agertu delako. Hala, lakoaren asmoa da proiektu hori esparru horretatik kanpo bultzatzea. Aldea kanpoan geratu da, ez da landuko elkarrizketa sozialeko mahaiaren barruan, baina noski gure sailaren ekimen garrantzitsu bat da. Uste dugu beharrezkoa dela prospektiba bat egitea alde horretan, eta landuko dugu nahi dutenekin, hau da talde zabala izango da, eta irekia, eta egingo dugu sailatik, eta hasiko gara gaude lanean. Creo que ya se ha visto, además, hay temas para tratar que nos parece que son mucho más importantes y mucho más urgentes. Elkarrizketa sozialeko mahai horrek orain arte argi utzi du emaitzarik ez duela ematen. Mahai horren bokazioa, borondatea eta asmoa ez dela langileen lan baldintzak hobetzea, patronalaren eta Jaurlaritzaren politikak zilegizatzeko pentsatua dagoela, eta horregatik, mahai horretan gehiengo sindikala ordezkatua ez dago gainera, mahai antidemokratikoa da, eta gure ustetan gai hauen eztabaida ez litzateke marko horretara eramango. Badaude bestelako bitarteko eta bestelako. Eusko Jaurlaritzak ez du iritzirik eman nahi izan Espainiako gobernua osatzen duten alderdiek, PSOEk eta Unidas Podemosek, Esquerra Republikanak eta EH Bilduk berriki adostu duten etxebizitza legeaz. Denbora eskatu zuen atzo bingen Zupiriak Eusko Jaurlaritzaren bozeramaileak. Eusko Jaurlaritza EAJak eta PSEek osatzen dute eta ez dute iritzi bera lege horren inguruan. EAJak aurka bozkatuko du, salatu du, nahaspila juridiko bat sortuko duela eta Eusko Jaurlaritzaren eskumenei eragin diezaiekeela. Gobernu Espainiarrak aurreratu du akordio bat duela bi alderdi politikorekin eta legebiltzarrera Espainiako Parlamentura bidaliko duela lege proiektu bat. Ikusi egin beharko dugu, ze terminotan onartzen duen, ze ezaugarrirekin onartzen duen Espainiako Parlamentuak etxe bizitzaren lege hori. Hori izango da momentua, legearen xehetasun guztiak ezagututa erabakitzeko bat datorren edo ez gure erkidegoak dituen eskumenik. Langileen aldarriak ozen entzun dira gaur goizean Iruñeko Baguadazar etxearen parean. ELA, UGT eta LAB sindikatuek deituta 3 eguneko lanuztea egiten ari dira Nafarroako adinekoen egoitzetan. Bigarren eguna izan dute gaurkoa eta kalera atera dira lan hitzarmen berri bat eta baldintza duinak aldarrikatzeko.
Dauden langileak oso gutxi dira, bi erresidentzia bakarri daudelako Nafarroan publiko direnak, beste guztiak kontzertatuak dira, eta ordan lan baldintzain ezberdintasuna izugarri handia da, naiz eta ematuten zerbitzua berbera izan, ez? Osea da adinekoen egoitzetan gerokultora bezala lanean egotea edo dauden kategoria profesionalean, ez? Soldataren inguruan baitaren 1.400 euroko soldata dute langile publikoek eta 1.080 eurora iristen den soldata dute zerbitzu pribatuan edo lan egiten dutenek. Eta 1.080 eurora iritsi da soldata minimoak gorakada eduki duelako, ez hitzarmen estatalan hori aurre ikusi delako, osea soldata minimoa izan da hitzarmen estatalaren gainetik ezarri den lege bat. Ego Euskal Herriko egoera sozioekonomikoaren azterketa argitaratu berri du Iparegoa Fundazioak. Ikerlan horren ondorioek maiatzaren lehenean kaleak betetzeko arrazoiak indartu egiten dituela adierazi du LAB sindikatuak. Hala, M-Baterako sindikatu abertzaleak 8 mobilizazio antolatu ditu eta horietan antolakuntza eta borrokarako deia berretxiko du LABek. Eraldatu egin behar da, egoera eraldatu eta eraldatzeko produzio eta kontsumo eredua aldatu behar da eta eraldatzeko banatu egin behar da. Eraldatzeko zaintza, enplegua eta ondasuna banatu egin behar da. Eta guk, uste duguna da, eraldaketa hori hemen Euskal Herritik bultzatu behar dugula. Euskal Herrian, estatuetan, posible ez dena, Eta kulturan poetak maiatzean jaialdiaren 10. edizioa abiatu da Gasteizen eta Araban. Hilabete osoan zehar, poesia edatzeko eta poesiaren eta gizarteunaren arteko lotura sortzeko helburua izango du. Ongetorriak gurean gaur gaueko albistegira. Zainketen aldeko herri itunean parte hartzeko konpromisoa hartu du eztabaida sozialerako mahaiak asteazken honetan. Horretarako, zaintza behar duten pertsonen ongizatea bermatzeko politikak sustatu beharko dituzte administrazio publikoek, kalitatezko zerbitzua eskainita eta eredu eraginkorragoa eta bidezkoagoa sortuta. Gaur konpromiso bat hartu dugu. Euskadiko gizarte elkarrizketarako mahaiak eta haren agenteek egindakoa. Konpromiso honen helburua da herritarren aldeko herri ituna sortzeko prozesuan parte aktiboa izatea. Gure gobernuak ongizatearen eta erantzukizun publikoen eredu propio baterantz aurrera egiteko pausua eman du. Hori guztia, nola ez, beste sektoreekin lankidetzan. Zainketa eredu propio nahi dugulako. Horretarako, helburu komunak behar dituzten transizio politikak prestatu behar dira.
eta era berean bere lan plana eguneratzearen ondorioz sendotzen da, erronka demografikoak enpleguan duen eragina aztertuko duen talde berri bat sortzea, gazteen enpleguari buruzko itun baten oinarriak finkatzeko lana, 45 edo 50 urtetik gorakoa kontratatzeko programa berri bat bultzatzea. Esan bezala, Jaurlaritzako elkarrizketa sozialeko mahaiak ohiko batzarra izan du 2023ko ekitaldian garatu beharreko lan egitasmoa onartzeko. Hasieran, Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan 4 eguneko lanaldiaren entsegua egiteko ekimen bat sartu nahi zen, baina azkenean ez da hala izango. Confebask aukera horren aurka agertu delako. Hala, lakoaren asmoa da proiektu hori esparru horretatik kanpo bultzatzea. Jaurlaritzako elkarrizketa sozialeko mahaiak ohiko batzarra izan du 2023ko ekitaldian garatu beharreko lan egitasmoa onartzeko. Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan astean 4 egun soldata murriztu gabe eta ordu gehikuntzarik gabe abian jartzeko entsegua egiteko egitasmoa sartu nahi zen elkarrizketa sozialeko mahaiaren 2023ko lan planean. Hala ere, azkenean ez da horrela izango. Innovazio taldea kanpoan geratu da, ez da landuko elkarrizketa sozialeko mahaiaren barruan, baina noski gure sailaren ekimen garrantzitsu bat da, uste dugu beharrezkoa dela prospektiba bat egitea alde horretan, eta landuko dugu nahi dutenekin, hau da talde zabala izango da, eta irekia, eta egingo dugu saiatik eta hasiko gara gaude lanean. Patronalak adierazi duenez, ez daude 4 eguneko lanaldiaren azterketa bat edo esperimentu bat egitaren kontra, baina uste dute mahaian gai garrantzitsuagoak eta premiazkoagoak jorratu behar direla. Creo que ya se ha visto además, hay temas para tratar que nos parece que son mucho más importantes y mucho más urgentes. Lan eta enplegu sailaren asmoa da programa pilotu hori elkarrizketa sozialerako forotik kanpo lantzea eta gainera hori diseinatzeko parte hartu nahi duten eragileekin adostea. Elkarrizketa sozialeko mahaia Jaurlaritza, Confebaskek eta Comisiones Obreras eta UGT sindikatuek osatzen dute. Ez baina ordezkaritzarik zabalena duten 2 sindikatuek, hau da, Labek eta Elak. Elkarrizketa sozialeko mahai horrek orain arte argi utzi du emaitzarik ez duela ematen, mahai horren bokazioa, borondatea eta asmoa ez dela langileen lan baldintzak hobetzea, patronalaren eta Jaurlaritzaren politikak zilegizatzeko pentsatua dagoela, eta horregatik, mahai horretan gehiengo sindikala ordezkatua ez dago gainera, mahai antidemokratikoa da, eta gure ustetan gai hauen eztabaida ez litzateke marko horretara eramango. Badaude bestelako bitarteko eta bestelako bide batzuk. Hala, Laben ustez, foru hori Jaurlaritzaren eta patronalaren politikak zilegizatzeko erabiltzen da. Eta lan harremanen kontseilua 4 eguneko astean negoziatzeko gune bat izan daitekela deritzo. Bestalde, etxebizitza legeak askotariko erreakzioak sortu ditugu alderdikideen artean. Euren iritzia eman dute EH Bilduk eta ERZ adostutako etxebizitza legearen inguruan. Eusko Jaurlaritzak ordea behin betiko onartu arte itxarongo du. Euskadiko etxebizitza legea estatu mailako baino aurreratuagoa da hainbat arlotan. Inseguritate juridikoa bukatu da. Orain aukera daukagu, tresna bat daukagu, beste motatako politikak egiteko. Itxaron dezagun, Espainiako gobernuak behin betiko testu onartu arte, eta horren ondoren egingo dugu egin behar den azterketa. Creo que habría que respetar lo que es el ámbito competencial de la Comunidad Autónoma Vasca. Defendatuko dugu beti gure autogobernua. En ningún caso hay una invasión competencial, todo lo contrario, yo creo que viene a complementar.
Hauteskunde kanpaina bete-betean gaude eta Nafarroako eskuina inoiz baino zatikatuagoa dago. PPk eta UPNek agerraldiak egin dituzte asteburuan eta biek PSren kontra egin dute. Alde batetik, Núñez Feijóok Alderdi Popularreko liderrak Zentronikara egin du bisita eta bertan esan du ez duela PSOE Nafarroarekin hitzarmenik egingo. Nafarroko eskuina hauteskunde aintzin kanpainan dago eta biziki zatituri gainera. Alde batetik, Alderdi Popularra, Núñez Feijóo alderdiko liderrak, Nafarroa bisitatu zuen asteburuan, Herriberan egin zen ekitaldian. Bertan, Sánchezen gobernuaren kontra egin zuen, eta ozen erran zuen, ez dela Nafarroko PSOErekin bilduko hitzarmenik egiteko. Como hace el PSOE con Bildu, sacando la Guardia Civil de Navarra. Eso no lo haremos. No lo haremos porque respetamos a la Guardia Civil de Navarra. Bertzalde, UPNeko zerrendaburu eta bozeramaile Javier Esparza, PSOE Nafarroaren kontra ere hitz gogorrak egin ditu. Entre otras medidas, el PSOE propone que todos los ciudadanos tengan el mismo trato fiscal en todas las comunidades autónomas. Ni más ni menos. Y María Chivite es incapaz de decir nada. Pero ¿el PSOE no sabe que Navarra tiene un régimen foral? ¿Que Navarra es una comunidad diferenciada? ¿No se han enterado todavía de esto o también lo quieren liquidar? Ematen du eskuinaren zatiketa honek lotzen duen gauza bakarra, PSOEren aurkako kanpaina izan dela. Hego Euskal Herriko egoera sozioekonomikoaren azterketa argitaratu berri du Iparegoa Fundazioak. Ikerlan horren ondorioek maiatzaren lehenean kaleak betetzeko arrazoiak indartu egiten dituela adierazi du LAB sindikatuak. Hala, M-Baterako sindikatu abertzaleak 8 mobilizazio antolatu ditu eta horietan antolakuntza eta borrokarako deia berritsiko du LABek. Bestelako Euskal Herri bat nahi degulako, eta bestelako mundu bat. Krisi globalak erantzun orokorrak eskatu baditzake ere, Euskal Herrian eraldaketaren alde aktibatzea bada mundu justuago baten alde egitea. Trantsizioaz, labetik eskatzen dugun trantsizio hau abiatzeko banaketa hirukoitzaren proposamen zehatz bat egiten dugu. Zaintza lanak, enplegua eta ondasuna banatzea, banatuz eraldaketa sustatzea. Krisi ekonomiko eta soziala, zaintza krisia, larrialdi krisia, guzti horiek bata bestearen atzetik eta langileen, herritarren bizi baldintzak okertzen, kaskartzen ari dira. Eta geroz eta gehiago dira egoera zaurgarrian eta pobrezia egoeran dauden herritarrak. Egin behar da, egoera eraldatu eta eraldatzeko produzio eta kontsumo eredua aldatu behar da, eta eraldatzeko banatu egin behar da. Eraldatzeko zaintza, enplegua eta ondasuna banatu egin behar da. Eta guk, uste duguna da, eraldaketa hori hemen Euskal Herritik bultzatu behar dugula. Euskal Herrian, estatuetan posible ez dena, posible eginez. 24 ordutan bi garraiolariren lan istripu hilgarriak salatzeko elkarretaratzea egin du ELA sindikatuak. Astelehen goizean, 39 urteko garraiolari bat hil zen AP 78 autobidean kamioia iraulita eta astearte goizaldean AP bat errepidean kamioia errepidetik atera eta amilduta beste istripu bat izan zen. Sindikatuaren arabera aurten 6 langile hil dira Araban eta Hego Euskal Herrian gutxienez 17 behargin hil dira lan istripuetan azken 4 hilabeteetan. Adegi patronala eta ELA, LAB, Comisiones Obreras eta UGT sindikatuak ez dira ados jarri gaur ere, Gipuzkoako metalgintzako hitzarmena berritzeko mailaren 6. bileran. Sindikatuek adierazi dutenez, adegiren azken proposamenean soldata taulen aldaketa bat eta euskara sustatzeko plan bat sartu ditu patronalak, baina gehitu dute
oraindik ere ez duela egin proposamen integral bat. Gaur bakarrik ekarri duna izan da tabletako soldata igoeran egokitzapen bat eta gero euskaran inguruko proposamen bat. Erabat nahikoa ez den proposamen bat da labentzako, gainera adegik esan du akordiotik gertu egon behar luken proposamen bat edo bere azkeneko proposamenetik gertu dagoen proposamen bat dela eta onartezina irutze zaigu. Guain arte esaten etorrian bezala, gure ustetan honi buelta emateko modua izango da mobilizazioa eta borroka. Fernando Grande Marlaska Espainiako barne ministroaren hitzek ez dute harritu Mikel Zabalzazenaren familia. Atzo, EAJak eta geroa baik Espainiako Senatuko kontrol saioa baliatu zuten Grande Marlaskari aurpegiratzeko Arturo Espejo Guardia Zibila teniente general eta sostengo agintaritzako buru izendatu izana. ¿A qué resolución judicial concreta, dígame fecha, juez, órgano judicial, el general Espejo está o estuvo imputado formalmente y se le formalizó acusación? ¿Acaso tienen miedo ustedes a que pueda testificar que cargos del Partido Socialista Obrero Español del gobierno de Felipe González fueron cooperadores necesarios en el encubrimiento de un crimen cometido hace ya 37 años en plena transición? Ha sido premiado un torturador, es así de claro. Lotza sentitzen dut, ez dut egoki ikusten. Azken irain honek berriz ere begiak ireki eta meskeriak zapuztu dizkigu. Eta gogorarazi egin digu duela 37 urte ginen puntu berean gaudela. Hots, inoiz botatzen utziko ez duten horma gotor baten aurrean. Etxerat elkarteak jakinarazi duenez, Joseba Arregi Oñatiko presoak Martuteneko espetxera itzuli behar izan du. Bigarren graduan, haren gradu aldaketari fiskalak jarritako errekurtsoaz Espainiako espetxe zaintzako epaitegi zentralak erabakia hartu bitartean. Kartzelara bueltatzen den bigarren aldia da. Eusko Jaurlaritzako Justizia Sailak iazko otsailean onartu zuen 3. gradua ematea, espetxeko tratamendu batzordeak haren alde egin ostean. Baina azaroan espetxera itzuli behar izan zuen gradu aldaketa baliogabetuta. Gai aldatuta Jaurlaritzak ez duela egiterik aurkeztuko EAEko auzitegi nagusiaren autoaren kontra. Azken egunotan auzitegi nagusiak Arabako sor marka berriarekin estatuan merkaturatzeko behin-behineko baimena geldiarazi zuen. Abra elkarteak horren aurka zenbait alegazio jarri ditu eta orain Jaurlaritzak adierazi du ez duela errekurtsorik jarriko eta Europar Batasunaren erabakiaren zain izango direla. Eusko Jaurlaritzak ez du egiterik aurkeztuko Arabako mahastiak zormarka berriarekin estatuan merkaturatzeko baimena geldiarazten duen autoaren kontra. Autoak dioenez kontsumitzailean hazteko arrisku handia dago. Izan ere izendapen berria duen ardoa merkaturatzea baimentzean, bi ardo eskaintzen dira, bi zormarka desberdinekin, baina eremu geografiko berean. Jaurlaritzak dioenez ez du iritzirik emango eta Europar Batasunak zer erabakitzen duen zain izango da. Comentarios con respecto al fondo de este fallo judicial y, como he dicho antes, quedamos a la espera de lo que la Unión Europea decida al respecto.
Sí, no vamos a presentar un recurso. Lakoak urrian baimendu zuen Arabako mahastiak izendapenarekin merkaturatzea estatuan. Baimena behin-behinekoa zen Europar Batasunak baimen ofiziala onartu arte. Handik gutzira Errioxako kontseiluak horren aurkako errekurtsoa jarri zuen, eta apirilaren 14an EAEko auzitegi nagusiak geldiarazi zuen baimena. Abra elkarteak bere aldetik zenbait alegazio aurkeztu ditu. Azaltzen duenez sormarka bakoitzak gune geografiko desberdina du, eta bestalde aurkeztutako txostenek ez dute zehazten zeintzuk diren Errioxako marka jasango ditu ondorioak edo kalteak. Abrak beraz autoa atzera botatzea eskatzen du alegazio horiekin. Horrekin batera elkartea change.org plataforman sinadurak biltzen ari da Arabako mahastiak sormarka defendatzeko. Josu Erkoreka Eusko Jaurlaritzako segurtasun sailburua elkarrizketatu dugu gaurkoan 11 telebistan. Gorroto delituen inguruko ikerketa izpide, Erkorekak azaldu du ertzaintzak gorroto delituen salaketen inguruko datu guztiak biltzen dituela eta unibertsitatearen esku uzten dutela informazio hori, datu horiek aztertu ditzaten beren irizpide zientifikoekin. Lehenik eta behin esan behar dena da, duela 7 urte hasi ginen azterketa hori egiten. Unibertsitatearekin batera egiten dugu. Ertzaintzak salaketen inguruko datu guztiak biltzen ditu eta informazio hori guztia unibertsitatearen eskuetan jartzen du eta gero azterketa bera unibertsitateak bere irizpide zientifikoekin egiten du. Eta honen helburu nagusia zen berez, bagenekien delito eskutua zela gorroto delitua. Egon bazela, baina eskutuan zegoela, bai jenteak delitutzat hartzen ezuelako, bai delitutzat hartzen zuenak salatzen ezuelako, baina nola nahi ere gizarteak eskutuan daukan delitu batela. Beraz, helburu nagusia, hasierako helburua bentsatzen, eskututzat zegoen delitu hori azalaraztea. Eta hori urtean lortzen joan izan gara, eta unibertsitateak argi eta garbi izaten du, helburuetako bat lortu dela, eskutuan zegoen zerbait orain azaldu egiten delako, eta lehen ere segurazki bazegoen, baina lehen esen ikusten, eta orain ikusgarri jarri dugu, eta hori ezinbestekoa da gero diagnostikoak eta egin alizateko. Orduan, igoera nondik datorren, segurazki delituetan, beraietan, delitu kopuruan, igoera bat izango zen, baina probableena da igo duguna zera dela. Kontzientzia handiagoa dagoenez, sensibilizazioa handiagoa dagoenez gaur egunean gorroto delituak ezin daitezkela onartu eta daudenean, ematen direnean salatu egin behar direla, askozaz jente gehiago orain salatu egiten duela lehen egiten ezena. Eta eskutuan zegoena, lurpean zegoen delitua orain azalera dakargula eta orain ikusi dezakegula bai benetan hurbilago zer gertatzen ari den. Delituen erdia baino gehiagoren arrazoia, xenofobia eta arrazakeria dela dio, eta horren atzetik datoz identitate edo orientazioarekin zerikusia dutenak. Erkorekak dio, prebentzio neurriak hartu behar direla. Bueno, argi eta garbi, zuk esan duzun moduan, diskriminazio arrazoirik nagusiena da xenofobia. Arrazakeria edo etnia edo, olako arrazoi bat gorroto delituaren oinarrian diskriminazio motibo edo arrazoi moduan dagoena. Erdiak baino gehiago dira oinarri hori daukatenak. Erdiak baino gehiago. Gero, atzetik datoz, sexu identitate edo orientazioarekin zerikusia daukatenak. Horiek 21% edo izango dira. Eta gero, horien atzetik datoz, arrazoi politikoak direlarik, ala genero arrazoia oinarrian dagoenean. Generoaren kasuko hau interpretatu behar da 2022 urteari dagokionez batez ere, uda partean gogoratuko du mundu guztiak, nola pintxazo batzuk eman ziren, jai egunetan, jai giroetan eta zistadak gertatzen ziren, eta horiek guztiak erregistratu ziren lesio delitu moduan, baina genero arrazoia bitartean dela, edo genero arrazoia oinarrean dagoela gorroto agrabantearekin.
Orduan, hori guztia horrela erregistratu zen, eta hori guztia gero estadistika pustu egin dute, erakusten emanez, genero arrazoia, diskriminazio arrazoi moduan, hor dagoela eta igoera nabarmena egin duela 2021 batetik 2022 bitartean. Espainiako gobernuak RZrekin eta EH Bildurekin adostutako etxebizitzaren legeaz ere mintzatu da, eta azpimarratu du EAek ere baduela bere legea, eta ikusiko dela EA Auzitegi Konstituzionalak zer esaten duen lege horri buruz. Lege hori oraindik ez dute ezagutzen zehatz mehatz, eta oraindik ibilbide parlamentarioa dauka. Datua izan daiteke hainbat aldiz, esan edo oraindik ere zirriborro bat da, adostua neurri batean, baina ez da testu definitiboa, ez da. Nik ez dut ezagutzen, esan behar da, hemen badaukagula etxebizitzari buruzko lege bat 2005 urtean apuratutakoa, eta Jaurlaritzako etxebizitzako sailburua berak esan du, egun hauetan esan du, puntu batzuetan, Madrilen aprobatzekotan dauden testu hori aurreratuagoa dela, beste kasu batzuetan, beste puntu batzuetan, gure legea baino atzerago dagoela. Gure legea beraz aurreratuagoa dela Madriletik datorrena baino. Nola nahi ere, hori aztertuko da, ikusiko da zenolako bilakaera duen, arriskuak baditu, Konstituzio Auzitegiak berak hainbat aldiz esan da daukalako etxebizitzari buruzko eskumena autonomia erkidegoen eskumena dela, beraz ikusi beharko da zenolako bilakaera duen bere tramitazio parlamentarioan, eta bere kasuan ikusiko balitz benetan gure eskumenak urratu egiten direla, eta horlako urrapen argi bat dagoela, orduan, planteatuko genuke, beti bezala, horlakoetan ohikoa den moduan, gure errekursoa Konstituzio Auzitegiaren aurrean, esan bezala, Konstituzio Auzitegiak doktrina nahiko luzea eta oinarritua, sustraitua daukalako alde horretan, esanez, etxebizitzari buruzko eskumena oroar, funtsean, autonomia erkidegoen eskumena dela. Gai zaldatuko dugu orain eta Arabara egingo dugu salto. Izan ere, Zeledon emakume bat izan daiteke 2024 urtetik aurrera. Neska eta Bluesen elkartea udaletxeko kultura zinegotziarekin bildu da, Zeledon berri aukeratzeko kontuan izan behar dituzten xehetasunak onartzeko. Bluesa eta nesken elkarteak aho batez onartu du Zeledon berria aukeratzeko prozesua. Gorka Ortiz de Urbina azken aldiz izango da Zeledon eta 2024ko Gasteizko jaietan beste norbaitek jantziko du Zeledonen txapela. Elkarteak Estibaliz Kanto kultura zinegotziarekin bilera bat izan zuen eta Gasteizko pertsonai mitikoa aukeratzeko prozesuaren ibilbide horria aurkeztu zion. Batzordeak, berdintasun ordezkariek, zinegotziak eta gaur egungo Zeledonek parte hartu zuten bileran. Onartutako dokumentuak zenbait urratz biltzen ditu. Besteak beste erabakiko duten eragileak nortzuntiren, noiz hasiko da prozesua eta nola izango den aurkezpena. Horrekin batera zenbait bete behar zerrendatzen ditu. Kuadrilla bateko kidea izatea, EAeko hizkuntza ofizialetan zuzen hitz egiteko gaitasuna eta kuadrilla bakoitzak hautagai bat aurkeztuko du. Gainera, orain arte ez du inoiz emakume batek lekukoa hartu. Beraz izan daiteke 2024ko Zeledon lehen aldiz emakumea izatea. Zaki dugu da, Zeledon pertsonaia izango dela orain arte izandakoa bezalakoa, eta barrutik doan pertsona edo izan daitekela edonor. Bluesa eta neska komisioaren parte den edonor izan dezakela, errepresentatu dezakela Zeledon. Eta gaur egungo izenarekin, Zeledon izenarekin, jantziekin, eta aldatuko dena da, pertsonaia mantenduko da, eta aldatuko dena da, hori korpusten duen pertsona. Bestalde erabaki duten beste araua da ordezkaritza urteak gehienez 5 urtekoa izatea. Gauzak horrela, Gorka Ortiz de Urbinaren azken jaitziera urtengo jaietan izango da, eta litekeena da, hemendik aurrera ibilbide hori emakume batek egitea. Ez behar baten berri eman behar dugu, izan ere 54 urteko gizon baten gorpua aurkitu dute Iruñeko Arrotxapea auzoan. Gorpua, Nafarroako Auzitegi Medikuntza eta Auzitegi Zientzien Institutura eraman dute autopsia egiteko, baina hala ere ez dute indarkeria zentzurik atzeman. Gizarte erakundeen plataformak konpromisoa eskatu die talde politikoei, hauteskundeen ostean hasiko den legealdian politika publikoak gara ditzaten aulenen egoera hobetzeko.
Iruñeko Arrotxapea auzoko plazaola tunelaren barruan 54 urteko gizon bat hila topatu dute. Gorpua Gipuzkoa etorbideko biribilgunearen eta Larraina aldapapean dagoen lurpeko pasabidean. Iruñeko udaltzainak eta mediku batek egiaztatu dute heriotza. Orain, autopsiaren txanda da. Autopsiak argituko dituelako heriotzaren arrazoiak. Hala ere, ez dute indarkeria zantzurik antzeman. Gaur egun Iruñan 40 lagunek ematen dute gaua karrikan urte osoan. Jendeari laguntzen dioten hainbat elkarteek duela 2 aste Jesus eta Maria aterpearen itxiera salatu zuten. Izan ere, Jesus eta Maria aterpetxeak 50 lagunendako tokia zuen, eta aterpetxearen isteak lagun gehiago bultzatu ditu karrikan bizi eta lo egitera. Gisa honetako aterpetxearen itxierak herritarren oinarrizko eskubideak urratu egiten dituela salatu zuten Mugak Zabalduz karabana, Elkarrekiko laguntza, SOS arrazakeria, Lantxotegi elkartea, Aziak edo Tapari 675. Oinarrizko eskubidea delako elikadura eta non lo egin izatea. Karbono isuriak murriztea helburu hartuta pauso bat egindu aurrera Europako Batasunak. Fit for 55 deituriko lege proiektua onartu zuten atzo Europarlamentuan. Neurri sorta horrek xede du 2030erako CO2 isuriak 62% murriztea 2005ko datuekin alderatuta. Datozen urteetan egoera hobetu edo behintzat are okerragoa izan ez dadin Europan neurriak hartu nahian dabil. Tartean 2030erako CO2 isuriak 62% murriztea da helburua. Ideia horrekin isurien salerosketa plana eta karbonoaren mugak doitzeko mekanismoa reformak onartzeko bozketa egin dute Europarlamentuan, eta baiezkoa izan da nagusi. Bi egitasmo horiek Fit for 55 izeneko lege proiektuaren baitan daude. Behin betiko onartzen bada isurien salerosketa planaren bidez karbonoaren prezioa igoko dute etxebizitzetan erabiltzen diren erregaietarako eta errepideko garraiorako, alegia autobusetarako eta autoetarako. Ildo horretan 4 urte barru 10 zentimo garestiago izango dira horietarako baliatzen diren gasolioa, gasolina eta gasa. Horren aurrean 97.000 milioi euroko laguntza iragarri du Europar Batasunak, kontsumitzaileei eta enpresa txikiei zuzendua, gizarte klimarako funtsa deiturikoa. Bestalde lege proiektu honek jasotzen du karbonoaren merkatuan CO2 isurtzen duten enpresek baimen bat izan beharko dutela. Datozen urteetan baimen gutxiago eman nahi dituzte, baina bitartean baimen horien erdiak Europak doainik ematen ditu. Batasuneko ekoizleak atzerriko ekoizleetatik babesteko, gainontzeko erdiak ordea ordaindu egin behar izaten dituzte. Fit for 55 lege proiektuak bestetik karbonaren mugak doitzeko mekanismoa nahi du. Era horretara 2026tik aurrera karbonoaren gaineko zergak ezarriko zaizkie importatutako produktuei, besteak beste altzairuari eta zementuari. Horrela Europatik kanpoko ekoizleen abantaila mugatu nahi dute. Europarlamentuak neurri sorta onartu arren behin betiko onartzeko Europar Batasuneko estatukideen onespena beharko da. Bozketa datozen astetan egingo dute. Ildo beretik errekuntza eta energia enpresek kutsatzen dute gehien bat Euskal Herrian, hainbat eta hainbat arazoren artean kutsadura dugu desafiatzaile. Sektorek aztertuz errekuntza eta energia enpresak dira kutsatzaileenak. 2021ean esaterako Europako PRTR erregistroaren arabera gehien kutsatu zuen enpresa Muskizko Petronor findegia izan zen. Hainbat eta hainbat arazoren artean kutsadura dugu desafiatzaile. Baina zein da egoera une honetan? Zentratu gaitezen Euskal Herriko enpresetan eta horiek sortzen duten kutsaduran. Berria edabideak emandako datuei erreparatuz azken hamarkadako isurketarik handienak 2012an egin zituzten Hego Euskal Herriko enpresek, 10,17 milioi tona, eta txikienak berriz 2021ean. Baina kontuan eduki behar da azken datu horretan Nafarroko 3 enpresa kutsatzaileen datuak falta direla gutxienez. Europako PRTR enpresa kutsatzaileen erregistrotik hartu dira datuok, baina bertan hutsuneak eta datu okerrak agertzen dira.
Nafarrako enpresari kutsatzaileen artean daude Castellon Total Energies zentral termikoa, Olatzagutiko Portland Valderribas zementu fabrika eta Zubiriko Magnesitas. 2008an, 3 enpresek 1.230.000 tona karbono dioxido isuri zituzten atmosferara, eta 3 enpres ondatuak 2021ko erregistroan sartu gabe daude. Sektoreka aztertuz, errekuntza eta energia instalazioen lantegi kutsatu dute gehien bat. Besteak beste zentral termikoek, findegiek eta zementu fabrikek. Erregistroak bildutako isurketa datuen erdiak sortzen dituzte. 2021an esaterako erregistroaren arabera gehien kutsatu zuen enpresa Muskizko Petronor findegia izan zen, 2 milioi tona CO2 isuri baitzituen. Enpresa honek biltzen ditu enpresa guztien kutsaduraren laurdenak inguru. Bestalde industriako enpresekin batera erraustegia daude kutsatzeien artean, Bizkaiko Zabalgarbi adibidez. 2021an ia 0,3 milioi tona CO2 isuri zuen atmosferara. Zubietako erraustegiari dagokionez Zabalgarbik baino 8 aldiz karbono dioxido gutxiago isuri zuen. Baina ez dezaguna ahaztu datuok Europako PRTR erregistrotik hartuak direla eta zenbait akats jasotzen dituela. Kutsadura datuok enpresek helarazten dizkiote administrazioari eta ark zuzendu ondoren argitaratzen dira erregistroan. Produktu ekologikoen kontsumitzaileen landare elkartea ezagutu dugu, geltokia saioan Goiatz Goñik azaldu du beren proiektuaren helburu nagusia nekazariekiko errespetua dela, ikus dezagun sakonean. Bueno, ekologikoa hitza bai, baina ekologikoak atzean beharko lukeen esanai guztiak, ez? Bai nekazariengan errespetua, ze bere lana ez da inoiz, lehenengo sektorea ez da inoiz baloratzen. Hemen gustatzen zaigu ere lantzen dugu asko intermediari hori gabe ukitzea produktua, nekazariengana jotzen dugu bertan, ez? Eta beraiekin lantzen dugu ez dago inor erditikan, eta guretzako garrantzitsua dena da nekazariei bere lana ordaindu ahal izatea. Gero egia da gauza asko dauzkagula seilo bat daukana atzetik, ez? Eta daukagun modu bakarra jakiteko lehenago hitz egindako errespetu guzti horiek sartzen dianak, ez? Egia da ez ditugula lortzen gauza asko hemen gertutikan, 0 kilometrotik, baina ahalik eta garrantzia ematen diogu hori, ez? Gertutasuna, naturarekin errespetua, gorputzarekin errespetua eta pertsonarekiko errespetua eta bakoitzari bere balorea emateko, ez? Landarek dauzkagu bi denda. Landaren sartzen da fruta, verdura, esnekiak, haragia. Denetik dago, fresko, ez fresko, dauzkagu garbitzeko gauza, gorputzerako gauza, kremak, intzientsoak, denetik dauzkagu zepillito batzuk, hortzetakoak, denetik supermerkatu normal bat bezala, baina dena ekologikoa bere seioarekin. Iruditzen zaigu, hemen bazkide izateagatik ere kuota bat ordaintzen da, orduan kuota hori ordaintzagatik ere berezitasunen bat izan behar dela, ez? Eta gure berezitasuna da prezio aldea. Hemen guk jartzen ditugun etekinak guri jartzen dizkiguten prezioari, jartzen zaion PVP-ko prezioa oso margen gutxi erabiltzen dugu, bazkideentzako dalako, ez? Bestela ez du ematen.
edo egin aldu bakoitzak deitzen diogu intercambio de saberes, pues batek badaki txirrindak konpontzen, orduan eskaintzen ditu 2 ordu tailer bat doainik, beste guztiak jakiteko konpontzen, Ez da norbaiten denda eta listo, hemen beste balore batzuk dauzkagu atzetik. Guretzako justuak izatea lehen esan detena, nekazariekin, abeltzainekin, garrantzi asko daukate, ondo jatearazten digute, lehenengo sektorea beti gaizki egon da, orduan hor ere gustatzen zaizkigu agian zirkuloak iztea, badakigu beraiek naturarekin konstientea diala, gauzak ondo egiten dituztela, ez dutela jendea langileak ez dituztela gaizki tratatzen, ez gaizki ordaintzen. Guzti horrek dauka atzetikan leheno esan dugun errespetu hori, ez? Eta guretzako hori oso garrantzitsua da hemen landaren, eta gero ere, bat aldean egindako gauzak ere desberdin dira, ze azkenean zuk bakarrik egin behar balin bedezu hau eta bestea, agian ezin duzu, baina batek jartzen dizkizu balda batzuk hor, beste batek ekartzen dizu bizkotxo bat eta jaten dugu, ez dakit, modu asko daude gauzak egiteko elkarrekin, ez? Eta denen artean gauzak egitea, bakarrik ondoan norbait izateakin, ja gauzak ere beste modu bat egiten dira, eta nik uste hor dela, ez? Pixkat, landareren balorea bai da denda bat, salmentan, baina atzetikan dauzka balore pila, ez dianak agian paper batean ere ikusten, edo langileak hemen egiten ditugun lanak, ez? Edo jendearen tratoa, edo, gure etxeko despensa izango bazan bezala sentitzea, gustatuko zitzaigun horrela sentitzea jendeak bere denda hau, ez? Bazki dut. Korrikaren eta AEKaren bigarren kultur sorkuntza bekaren deialdia zabaldu dute. Horretaz gain, Badon proiektuko kideek aurreko bekaren irabazleek 23. korrikan taularatuko duten lanaren aurrerapenen berri ere emango dute. Udane Arbeok azalduko digu. Hurrengo korrika dakarren berrikuntzetako bat kulturlan baten ekoizpena izango da, eta horretarako korrika AEK kultur sorkuntzaren lehenengo beka jarri zuten abian, eta Badon proiektua dakarte irabazleek eskuartean. Gaur bertan aurkeztu dute hemen Azpeitian Dinamoa sormengunean. Badon proiektua argi geneukan disiplinartekoa izaten nahi genuela, eta sorkuntza kolektiboa jarriko zuena zentruan, eta sormen laborategi bat da. Planteatzen ikuskizun disiplinarteko ikuskizun horri jarraika, bai argiak, bertsuek, dantza, movimentu ikusentzunezkoek, koplak, zaharrak, berriek eta desegindako dana berriz egiteko nahi ditatiken, sortukoa ikuskizun hau. Badon opera garaikide Euskal Herri osoan zehar azarotik aurrera egongo da ikusgai 23. korrika aurkeztu eta gutxira. Han Elordi Alburkerke korrikako koordinatzaileak korrikak euskal kulturaren sustapena ere helburu duela nabarmendu du. AEK korrikak euskararen berreskurapena eta normalizazioa dituela helburu, eta horrekin batera euskal kulturaren sustapena ere bai. Bestalde Elordik bekaren bigarren edizioaren oinarriak ere aurkeztu ditu. Bekara edozein euskal sortzaile aurkeztu daiteke, eta disiplina anitza edo bakarra barnebil dezakeen proiektua aurkeztu daiteke. Xedea bada sormen lana bultzatzea, eta lan hori gero 24. korrikako kulturalean plazaratzea. Beka 23.000 eurokoa izango da, eta aipatu bezala 24. korrikan aurkeztuko da. Hau da, 2025ko azarotik korrikak iraun bitartera.
Dagoeneko zabali dago parte hartzeko epea urriaren 31 arte. Beraz animatu euskal sortzaile guztiak. Kulturarloarekin jarraiki Esferika Rioja jaialdiaren 3. edizioa aurkeztu da. Abuztuaren 18-tik 20 ospatuko da Guardian, Bastidan eta Eltziegon. Bi 2023ko sormenek 2 agerraldi publiko egingo ditu, lehenengoa udaberrian eta bigarrena udazkenean. Aurtengo edizioan zaintza hartu dute gogo eta gai eta sormenerako pizgarri. Udaberrian kultur sortzaileen plazan landuko diren edukiak eta proposamenak aurkeztu dituzte eta Aiara Durreta lankidea izan zen bertan. Sormene kultur sortzaileen plazak zaintza hartu du pizgarri eta gogo eta gai egitasmoaren 2. edizioan. Transmisioa, amatasuna, sorkuntza eta euskara joratu dute gainontzeko ediziotan eta orain zaintza gehitu dute. Guk ulertzen dugulako transmisioari erabat lotua dagoela zaintza. Sorkuntzari erabat lotua dagoela zaintza eta amatasunari iazkoarekin lotura egitearen erabat lotua dagoela zaintza. Zaindu euskara bizidadin, zaindu euskarazko kulturgintza bizidadin, zaindu gure sortzaileak euskarazko kulturgintzak iraundezan eta euskara bizidadin. Inoiz baino galdakostar gehiago hartuko dute parte sortzaile gisa aurtengo sormenen. 200 galdakostar baino gehiago ariko dira sormen lanetan. Udaberriko edizio honetan Galdakaoko sortzaileak inoiz baino gehiago izango dira parte hartuko dutenak. Gu gure partetik zaintza izan da edizio honetako ildo nagusia. Konbite berezia egin nahi dugu ikus entzule eta parte hartzaile guztiei eszenatokiko beste aldean. Sorkuntza maite dugu herri honetan, sortzaileak zaindu nahi ditugu, baina sortzaileak ez dira ezer, eszenatokian beste aldean inorrez baldin badago. Errepikatuko ez diren emanaldiak prestatu dituzte. Emanaldi bakanak izango dira. Beraria sormenerako sortutakoak. Egitarau oparo antolatu dute eta gainera apirilaren 29an dantzaren nazioarteko egunean eraskotako dantzek hartuko dituzte Galdakaoko kaleak, bertsoekin eta musikarekin batera. Bestalde, apirilaren 23an hasiko dira Arabako jaiak eta maiatzaren 1ean amaituko dira Estibalizko erromeriarekin. San Prudentzio eta Estibalizko Andra Mariaren egunak ardatz guztira 86 jarduera antolatu dira.
Eta kiroletan apirilaren 21 pilotaren eguna ospatuko da Gasteizen. Hogeta pilotalekuan 7etan ateak irekiko dira eta ekitaldi horren edizio berria jasotzeko 8:30 arte egongo dira. 7 aldera frontoira hurbiltzeko, pelotariekin pelotan jokatzeko, argazkiak atarateko eta gero jaialdia ikusteko bai, ez? Eta gauza asko egiteko asmoa daukagu, batez be, pelotari profesionalekin pelotan egingo dabe, eta gero, pelotari aipagarriak, profesionalak punta-puntakoak egongo diaz, eta batez be, Arabako pelotariak be bertan egongo diez, ez? Larrazabal eta Eskuza. Kerman Lejarragak boxeatzeari utziko dio, jakinarazi du boxeoko profesionalaren ibilbidea amaitu duela eta hemendik aurrera promotore lanak egingo dituela. Boxeolari bizkaitarrak bere erabakia azaldu du sare sozialetan. Eta horrela iritsi gara albistegiaren bukaerara. Gaurkoan Zetak taldearen zeinen ederra izango den abestiarekin agurtuko zaituztegu. Gustatuko zaizuelakoan besterik ez gure aldetik. Hauek izan dira gaueko albistegiak gurean gaur utzi dituenak. Gogoratu guztiak eta gehiago nahi duzuen aldiro 11.eu satarian daudela eskuragarri. Bihar arte. Herri txikietako festetan esnatuko bagina bihar, dantzatuko genuke plazetan sekula santan ez bezala, eta kantu bakoitzean utziko genuke eztarria, azkenengoa bailitzan edota denetan lehenengoa. Gu zorionekoak gordetako ametxen kutsa irekiak, zeinen ederra izango den eguzkizpiak zure itzala belarretan marrazten usu bat larrunen garagardo bat zerura eroritako enomenez, hilo bakamona ezagutzean aritz bat jaioko da urbasan, urtekin ohartuko gara betirako biziko zela, lagun minekin iluna barra eternala bihurtuko da, xuxurlatuko digu
zorionekoa